Lagunok, kontrako eztarria zerbitzu publikoa da. Ezertarako balio ez duena? Inutila. Baliteke. Iez, zerbitzua. Baina zerbitzu publikoa, finean. Eta orain honetan, Euskal enpresaren zerbitzuan jarriko ditugu gure baliabideak oro. Sortu berri den Euskal enpresa bateko arduradunarekin hitz egingo dugu orain. Ricardo Senperena! Gabon. Ricardo Senperena. Ritxi deitu nahi, Ritxi. Beren Ricardo nau, gaina Ritxi deitu. Mariskos Ritxi. Mariskos Ritxi, itxaskik. Fruti di mare. Eta... Zer da, Ricardo baino komertzialagoa Ritxi. Komertzialagoa Ritxi, eta horretik konjatu eta dira enpresa montatu du, eta Ritxi jarri izena. Eta saltizkigu, navajas, centollos, buey de mar, centollo, eta esan dit, geho zean navaja esan dit, eta geho navaja esan dilen hori, eta amejar eta oita saltizkigu. Normale funtzionatzen jeke, kontutokin irikitako enpresa. Bai, beti gu gintxestik la punta al iceberg. Beti punta, bai, oide gu el lema. Marisko Ritxi, izebergatan puntan gatxestik. Oide, bai, koñetu egin montatu eta... Ez da eslogan oso erresa. Baina, marisko hona hori beti funtzionatik, bai. Ze berezitasun dauka bat zuen enpresa? Bueno, guetik atxestek esan diba, imas, dita, atxestek izebergan punta atxestek. Orduan horri esan edik lan egin jula. Eta momentu ez eskau de produktu asko. Eta hori artian, produktu estrella. Produktu estrella dek mikrotxangurrua. Mikro-txangurrua? Ba. Txangurro txikila, txangurroaren zati bat izango du. Hazi ezten txangurroa? Hazi, baina gutxi aztek, gutxi. Eta askotan txangurroa jaten jugo hoipe. Eta hor txegatzek, eta hori nola mikro-txangurroa zer egin? Ez diozu azten usten? Ara, espiritu. Hori ikusi barra zakau. Bai, teknikoki nola egiten duzu? Ni esan nik txangurroa berez, zautin berda, asko ezautuko du, telebizioen eta askoak zoino, marisko kontu dutaz. Txangurroa berez, autoestima txikikuek, ikerri txikikuek. Autoestima txikikoa? Oso txikikoa, ez dut dut kontatu, txikikoak. Orduan, azteanian, guztitu ju, pentsatu enila, ostien ez hasi berziok. Eta orduan izatu, txangurroa azteanian, ino sentiata ditu, da inutila ez da, autoestima orduan, gilta txikillo, ez da jo. Eta orduan ez tek azten. Puteko mia, komuna horretzen bukatu behar, eta horreko goza. Txagurro etzen deskolokau etzen. Orduan hortik agarrea guk lan itilu, eta gehi importanteek, baitaren, nun azten. Orduan, txangurroi bullying inbertzaio. Ez txangurrin. Ez nastu, txangurrin. Claro, txangurrin. Betik produktua, emigua, goierri zeamakua. Kanta hori, nola zeamakua? Zeamakua. Lehorreko txangurroa? Txangurro latxa. Bai, mutur gortea, ardi bezala baino txangurro egin ditu. Orduan hor, anoxa hori esperimentu egin ikiaren bolita, zian, otzorte haute hori maiz, otzorte jotzea ma, eta eskoita hartu, sonadriango pistazio. Bai. Tunela, oi utzi. Ze bentata utzi eta pasa tunela. Tegi hori, pasa eta seitun, kaltzada ziegor. Kaltzada utzi eta seitun, eskertan. Eta hor ninda txangurro nintzere hor, Hor lan gatia bado. Eta hor, lizarteko itxurtia ziak. Lizarteko itxurri jatzen iskin txangurruak. Eta txorrotan azpin. Txorrotan azpin. Eta hor durkiatzeo ban, hor ikusi nima falletxia ba enula. Ze, estresatu itegua. Txangurroa. Ziero. Orduan, estrategia jambiatu. Zagire beste hileo, sei bat... Koñatuak eta ik provokauta. Neko provokauta ez. Fallo zigietuan, ez dime hortaz kontuatu. Nioko beti punta alizeberga txeste. Eta orduan, pentsatu berko jo orduan. Eta orduan pentsatu enen, hilo banik zehamako piztinetan zekalanian, monitore. Piztinetan. Monitore, sokoristazio, zehaman. Zehamako piztina Bertati berta, karo, orduan ematzen iskiu eta umiegin ikiarri ondo modatzea txangurra. Ileri gazte gota, monitore baina asko zobeto, tordo portiak, zemanik piztinan ikustia da kalkarrikin. Eta Ritxi, honek berez itxaskiek dituzten ezaugarriak, propietateak, ditu esate baterako omega-3 eta... Baina txikitiagoek,
Ja, ez omega 3, omega 1,2. Eta desente utzi jo baitzaka. Probatzeko ere, ekarrizkizu eta txikliara, eta jo txiklia, txangurron txiklia. Txangurro zaporeko txiklia. Txangurruana. Bat bere ez duzu esalduko. Ez, baina egin indizkiu. Hemen kontu indi, Xaltzia uste kontu, nu indizkiu. Semperena. Etorriko, bakarren bat kontatu gara, bai. Etxeguta, ekarrizkizu, txangurro txiklia, bai indizkiu, strawberry. Horren egin gani strawberry txiklia, txangurro egin naztuta strawberry. Bai, limoniana. Ta azkeneko produktua fruta del bosque. Hau da, azkeneko punta biztabrako puntakua. Haudek, hau ikiarri izangoa, txangurro fruta del bosque. Gero etxeak gure ekarrizkizu, mikro txangurroa nahiz pazuela, bai, Hau edia, mikrotxangurroa. Litxarra bai, ui dizkiu lanak, litxarra ditzion nire, txorretan, izaneteko txorretan, baina estresatute igual, eta azkenia hoxe, mezketzu etxea, humilita emateko, eta hola, konforme? Honek egia esan zea, Fruti di mare. Kongeladoren da honek kriston servizio, ingo do porrekaro. Kierri bakaro, jendia etortzi zain eta... Gose handirik ez dagoenerako, pixka pikatzeko. Osai bere, zazpiroko saltzatu, free figuran. Etortzi beha kaputi da lehen guztik eta etortzi beha, sobran deletzeko. Pintxo potenta saltzen ibilio esateo. Pintxo potenta, moda jarriko, kundatu baite, eta hori egin daizketan distribuzioan eta zekin ziatzekak, eta hori egin atxi modatzen, Zurito bat eskauta mikrotxangurron pintxo ematea. Zuritu egin nik hartuko, urteko hartuekin. Gaizki kombinatzen. Maziazio karbonika, Maziazio karbonika. Oso nahikoa, Vale. Kamara eta etorri. Kamara txeko eta malta, lasai, Horta, etorri atun da, bestela zuegin atuko, ergizete, oso polotia da, Ikusi albanatzo. Niko xene polotia da. Segin laborategira. Osun bai, Edo zeamako piztinara. Bai, Ritxi, itxaskiak. Libero Ritxi. Frutti di mare. Bai. Libero Ritxi, frutti di mare. Izeberketan puntuan gaziaztik, ergi. Oso ondo, zer asko. Eskerrik asko, Ritxi, Senperena. Oso ondo, Ikusi batetik. Ritxi Senperena zuekin.